Deituta, Hego Euskal Herrian gutxieneko pentsioa 1.000 eurora iristeko eskatu dute ehunka-lagunek oinezko martxen bitartez. Astearte eguerdian, bi martxa abiatu ziren Gasteizera, Bilboko eta Bergarako udaletxeen paretik. Atzo berriz, Aguraingo taldea abiatu zen. Gaur iritsi dira Arabako hiriburura eta manifestazioa egin dute guztiek batera, bidea oinez egiterik izan ez dutenak, autobusez joan dira manifestazioan parte hartzera. Eskubidei bidea zabaltzen pentsio publiko duinak denonentzat lelopean, 1.080 ibilaldian murgilduta dago Euskal Herriko pentsiodunen mugimendua. Gasteizera iritsi dira ostegun honetan Bilbotik eta Bergaratik abiatutako blokeak. Bertan manifestazioa egin dute iparralde gizarte etxetik. 4.000 pertsona inguru bildu dira Arabako hiriburuan. Batez ere, oraingo honetan 1.080 eurora pentsioa osatzeko eskatzen diogu Eusko Jaurlaritzari eta Eusko Legebiltzarrari, batez ere hori da, ez da, une berean baita ere Nafarroakoari, ez da, hori da gaurko aldarri nagusiena. Era berean, Espainiako gobernuari ere bai, gutxieneko pentsioa ezartzeko. Eta hori, Espainiako gobernuak egiten ez duen bitartean, Eusko Jaurlaritzari eta Nafarroakori eskatzen diogu. Ahal duelako eta bainera baliabideak badituelako horretarako. Gabon, hauteskunde kanpaina betean, iganderako 3 egunen faltan iritsi dira pentsiodunak Gasteizera. Gobernantzara zein iristiko leian, herritarren arreta erakartzea dute egunotan xede alderdiek. Araban eta Gasteizen, EAJaren eta EH Bilduren arteko alde aurreikusten da. Nerea García. Hauteskunde kanpaina ostiral honetan amaituko da. 16 egunen ostean alderdiak hauteskunde gauaren zain izango dira. Azken egunotan EAJ, EH Bildu, PSE eta Elkarrekin Podemos alderdiek herritarrei euren botoa eskatu diete. Konpromisoak, proiektuak eta aldaketa izan dira gehien errepikatu dituzten hitzak. 10 lagun elkartu ziren atzo arratsaldean, Ataunen abiadura handiko trenaren aurka izan ere, lakuntzatik Ezkiora joan daiteken korridorea egiteko zundaketa lanekin hasi dira Aralarren. Bigarren aukera bat ere bada mahai gainean, Iruñetik Gasteizera joango litzatekeena. Dakigunez eta publiko egin dutenez, 1.000.000 euroko aurrekontuarekin zundaketa ezberdinak daude garatzen, lakuntzatik Ezkiora joango litzatekeen konexio hori egiteko, hori da publikoki esan dutena, baina beste alde batetikan badakigu, bai Arbizun, baita Arakilen eta Uharte Arakileko dermioetan ere badaudela zundaketak egin nahian, baina beste proposamenari dagokionez, ez? Iruña Gasteizekin konektatuko zukeenarekin. Orduan uste dugu, zurruntasunarekin agian ere jokatzen daudela beste behin ere, eta naiz eta gauza bat esan, bagian bi proiektuak benetan garatzen ari direla edo ikerketa teknikoak egiten daudela bi norabide horietan. Senpereko eta inguruetako herritar kolektiboak elkarretaratzea egin dute etxe baten salmenta espekulatiboa salatzeko. Senperen da etxea eta 1,3 milioi euroan dago salgai. Herritarrek kezka adierazi dute laborantza eta naturagunearekiko interes pribatu espekulatiboek ukaiten alko lituzketen interesez. Botere publikoen ezaxolakeria ere salatu dute. Ekainaren 5 arte du egiturak jabetza erosi nahi duen adierazteko. Eta udal eta foru hauteskundei lotuta, gaurkoan Ainize Gastakarekin egin dugu hitzordua Laudioko EH Bilduren alkategaiarekin. Laudion, EH Bilduk zergatik gobernatu beharko lukeen galdetu diogu eta honakoa erantzun du. Herria eta aintzat hartzea eta entzutea precisamente jende guzti hori. Gehiago da, guretzako garrantzitsuagoa da, jende guzti hori dagoena benetan bere eremu naturalean, espazio naturalean aktibatuta jarrai dezala, guk udaletik beraiek bultzatzea nolabait, guk gurea eta guk nahi dugun bezala egitea baino, ez? Herri bizia eta piztuta den herri bat, horrelako nortasun anitza izan behar du.
Gasteizen Enfest emakume artisten jaialdia ostiral honetan hasiko da. Tradizioz, gizonezko figurek okupatutako espazioetan, emakume artistei aukerak eta inposiziorik gabeko espazioa emateko beharretik sortu zen. Goizetan, izpilu parean, arro irrie itean, eme oldarkorretan negarrari, beldurrik ez dioten gizonetan, karminezko espainetan, txiste txarrenek erantzun dituzten, aurpegietan, serioenetan, erantzukizuna Me and my way, learning how to say stop. Ongietorriak gurean gaur gaueko albistegira. 1.090 euroko pentsioa exigitzeko beste urratz bat eman dute pentsiodunek. 3 eguneko martxa antolatu dute aguraindik, Bilbotik eta Bergaratik. 100 pentsiodun kalera atera dira eta Gasteizen bat egin dute guztiek. Gasteizen bat egin dute 100 pentsiodunek 3 eguneko martxa egin ostean, astelenean Bilbotik eta Bergaratik abiatu ziren eta asteartean aguraindik. Kilometroak bizkar gainean eta 5 urte borrokan eman ostean, Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak tinko jarraitzen du. Eta 1.090 euroko gutxieneko pentsioa ezarri arte ez duela etziko argi du. Arabako hiriburuan protesta egin dute 1.090 eurorainoko gutxieneko pentsioa Jaurlaritzak osatzea eskatzeko. Batez ere, oraingo honetan 1.080 eurora pentsioa osatzeko eskatzen diogu Eusko Jaurlaritzari eta Eusko Legebiltzarrari, batez ere hori da, ez da, une berean baitaren Nafarroakoari, ez da, hori da gaurko aldarri nagusiena. Hegoaldean 1.090 euroko gutxieneko pentsioa berehala ezartzea aldarrikatzen dute. Hala, hilaren 29an Iruñan protesta egingo dute parlamentuaren atarian. Horrez gain, pentsiodunek nahi dute Espainiako Kongresuan ordezkaritza duten alderdiek pentsioen azken erreformaren lege proiektuaren eztabaida erabiltzea, erretiro adina berriro 75 urtetan jartzeko eta pentsioa osorik jasotzeko kotizatu beharreko urteak 15era jaisteko. Era berean, Espainiako gobernuari ere bai gutxieneko pentsioa ezartzeko. Eta hori Espainiako gobernuak egiten ez duen bitartean, Eusko Jaurlaritzari eta Nafarroakori eskatzen diogu. Ahal duelako eta bainera baliabideak badituelako horretarako. Arabatik mugitu gabe, Zahar egoitzetako langileek 2 greba egin dituzte ELA eta LAB sindikatuek deituta. Alde batetik, Arabako lehen hitzarmena negoziatzea eta sinatzea exigitzen dute, eta beste alde batetik, Bizkaiko eta Gipuzkoako adinduen egoitza pribatuen baldintzak izatea eskatzen dute. 2022ko urrian kalera atera ziren eta mobilizazioak eta manifestazioak antolatu zituzten. Hala ere egoera aldatu ez denez, ELA eta LAB sindikatuek euren aldarrikapenak kaleratzea erabaki dute berriz. Arabako lehenengo hitzarmenaren negoziazioa blokeatuta dagoela salatu dute eta prozesuak aurrera egiten ez badu, ordezkariek azpimarratu dutenez mobilizazio gehiago egingo dituzte. ELA eta LAB sindikatuek 2 greba egun deitu dituzte maiatzaren 23an eta 24an Arabako adinduen egoitza pribatuetan eta etxebizitza komunitarioetan. Lehenengo greba egunean manifestazioa egin dute Gasteizen. Arabako lehen hitzarmenaren negoziazioan patronalen blokeoa salatu dute. Azaldu dutenez, urrian egin zituzten lehenengo manifestazioak eta grebak eta egoera aldatu ez denez, aldarrikapenak berriz kaleratzea erabaki dute.
Nahi duguna da gure Arabako lehenengo hitzarmena, eta bigarrena da Bizkaia eta Gipuzkoako ekiparazioa, ez? Azken finean, langile hauek 1.782 ordu lan egiten dute, 1.000 eurogati, eta Bizkaian 1.582 ordu 1.200 eurogatik. Ordune nahi duguna da haien ekiparazioa, ez? Osea, lan berdina, soldata eta baldintza berdina. Negoziazioa guztiz blokeatuta dago, guk etengabe aldatu dugu gure eskaera, gure plataforma, soldaten aldetik, eta bueno, orain egoera, da azken mai negoziatzailea martxoan izan genuela, martxoaren 15ean, eta gaur egun ez daukagu inolako erantzunik. 4 urte baino gehiago daramatzate sektore honetarako hitzarmen bat eskatzen. Sindikatuek sektore feminizatuko langileak eskertzeko eta baloratzeko premia aldarrikatu dute. Arabako Foru Aldundiari eskatu diote zaintzak negoziotzat ez hartzeko eta azpimarratu dutenez zaintzak publikoak izan behar dira. Maiatzaren 23an manifestazioa egin dute 11etan plaza berritik Aldundira. Maiatzaren 24an berriz 11etan elkarretaratzea antolatu dute Los Desamparados plazan. Eta lan ikuskaritzak aldi baterako 130 langileri behin betiko kontratuak egitera behartu du CAF. Lab sindikatuak apirilaren 25ean jarritako salaketari arrazoia eman dio lan ikuskaritzak. Gora garbitzaileak kolektiboko zenbait kidek osasun sailburuaren bulegoan sartu dira. Sagardui entzun Zuzara Errudun kartelak erakutsi dituzte. Osakidetzako garbiketa zerbitzutako langileek ia 90 egun daramatzate greban hitzarmena negoziatu nahian. Eta igande honetan ospatuko diren udal eta foru hauteskundeen kanpaina bete-betean jarraitzen dute alderdiek. Gutxi geratzen da udalerri bakoitzan zein alderdik gobernatuko duen jakiteko eta hori nabaria da azken mezuetan. Eusko Alderdi Jeltzaleak bakarrik bermatzen du Arabaren etorkizuna industriaren ikuspegitik. Eta Eusko Alderdi Jeltzaleak bakarrik du gure industriak aurrera egiteko moduko ibilbidea, esperientzia eta proiektua. Estas elecciones hay voto útil o voto inútil y hay voto productivo o voto improductivo. Y quien quiera que su voto sea útil y que sea productivo, en el socialismo tiene su mejor opción.
Eta bide horretan guk lurralde honetan konfiantza daukagu. Eta jauzi berri bat egitera goaz. Esperantzaren blokea garelako. Eta Araba eta Laudion gobernatzeko aukera bakarra gu gara. Que todos aquellos que quieren y que aman a esta tierra, que quieren que tengamos más oportunidades para los jóvenes, para los mayores, de empleo, de futuro, que todos ellos piensen que ese cambio es posible y que el único voto que asegura ese cambio a mejor es el voto al Partido Popular. Por eso el próximo 28 de mayo tenemos que llenar de votos transformadores para vivir mejor, porque somos la única garantía para acabar con las políticas conservadoras y la mayoría absoluta del PNV y del PSE. Besteak beste Iruñako makila eskuratzeko lehian diren hautagaiekin izan da 11 telebista. Gai ezberdinen bueltan solasean tartean, hirigintzarekin lotutako gai ezberdinengatik galdetu diegu. EH Bilduko eta Geroa Baiko hautagaiei Santa Engraziko presaz ere galdetu diegu, hautsita baitago aspalditik. Horrez gain, erorien monumentuari buruz ere mintzatu dira, entzun. Bueno, hor egia da, ideia kontrajarriak ditudala, ez? Alde batetik badakit elementu historikoa dela, historikoa da, 13. mendetik hortxe dago, eta badakit baita ere hainbat jardueretarako importantea izan dela, ez? Aisialdiari dagokionez batez ere. Baina momentu honetan, hori ez, mundu ekologistatik eta konfederaziotik, ere datorren mezua da, presa horiek eliminatu behar dira eta ibaiari bueltatu itzuli behar zaiola bere ibilgu eta bere bizitza naturala. Eta nik uste dut hori dela bidea. Hori bai, aspektu historikoei dagokionez, errespetatu alda zati bat, pixkat irudikatzeko hor egontzela presa historiko hori, nik uste dut momentu honetan priorizatu behar dela beste kriterio hori, ibaiari itzuli behar zaio bere bizitza naturala. Bai, egia da, Santa Engrazia presa degradatzen ari da, eta gure ustez konpondu beharra dago, baina ala deia. Arraunlarien federazioaren onerako, Federación Navarra de Pescaren onerako ere bai, konpondu behar da, eta ahalik eta laizterren. Bueno, guk pizkat gogoratzeagatik guk aldatu genion plazari izena, oraindik ere deitzen zelako garai hartan Conde Rodezno plaza, eta gero desobiratu genituen bertan zeuden gerifalte frankistak, ez? Batez ere Mola eta Sanjurjo. Eta gero egin genuen ideien lehiaketa internazionala, arrakasta handia izan zuena, nun selekzionatu ziren 6 proiektu. 6 proiektu horiek doaz alde batetik mutur bat izan daiteke eraikinaren re-signifikazioa eta bestea da eraikina goitik bera lurrera botatzea. Hortan bi mutur horien artean kokatu behar da irtenbidea, baina hori erabaki behar du jendeak. Gure ustez, orain egin behar dena da, ireki eta ahotsa eman, iritzia emateko jendeari. Eta jendeak erabakitzen duena, hori ze egingo dugu. Bueno, Los Caídosen eraikin horrekin arazo bat daukagu, eta da, eraikin babestua dela. Beraz, edozein gauza egin baino lehen, babes hori ikertu behar da eta aldatu egin behar da. Eta horretan, noski, ardura Príncipe de Viana instituzioarena da. Hori esan da gero, guk uste dugu eraikin horri, eta ez bakarrik eraikin horri, baizik eta multzo osoari erantzun bat eman behar zaiola, erantzun amankomun bat, erantzun adostu bat, orain arte, noski, lortu ez dena, egin ez dena. Baina lehen arazoa, eraikin babestua dela, kontutan eduki behar da, eta esan dezakegun nahi duguna, baina hori konpontzen ez dugun bitartean, esaten dugun guztia erantzun idealak izango dira, ez errealak.
Eta ikerketa batek dio segurtasuna ez dagoela bermaturik esan. Urtegiaren eskuin hegalak ez du egonkortasunik geologoen ustez. Espainiako gobernuaren txosten bati jarraitu diote. Ur maila ez aldatzeko aholkatu dute. Zangozako udalak eskatuta egin dute azterketa luze sakona beti ere. Espainiako Trantsizio Ekologikoaren Ministerioak 2021ko apirilean emandako irizpena oinarri hartuta. Geologo horiek urtegiaren arlo guztiak aintzat hartuta eman dute azpiegitura hori urez ez betetzeko gomendioa. Eta asteburuko euri jasen ondorioz, Gipuzkoako eta Nafarroako zenbait herrik hondamendi eremu izendatzeko eskatu dute. Euriteek kaltetutako urumearen ibilguaren bidesarea ordea ez da hondamendi eremu izendatuko. Gipuzkoako aldundiak baztertu egin du Urni eta Hernani eta Ereñotzuren eskaera kalteak ebaluatzen jarraitzen badutere. Gipuzkoako Foru Aldundiak baztertu egin du Urumeako ibilguaren bidesarea hondamendi eremu izendatzea. Larun batean kalte handia jasan zituen inguruak ordu batzuetan izandako euri jasen ondorioz. 3 ordutan 252 litro metro kuadroko neurtu ziren. Hau da 2011ko uholdeetan 24 orduz erregistratutakoak baino 60 litro gehiago. Urumea ibarreko errepidesarea normaltasunera itzultzeko jarduketa berrienak egin ondoren, Foru Gobernuak udal arduradunei jakinarazi die kalteak izan direla, baina kalteak ez direla hondamendi eremu baten eskerari erantzuteko bezain garrantzitsuak. Euriteen ondorioz ibaien urmaila igo egin zen eta lur jausiak izan ziren G 3410 errepidean, Hernani eta Goizueta lotzen dituen errepidean. Aldundiaren eskumena zen errepide hori istea, harik eta uraren mailak behera egin eta bidea berregokitzeko lanek bidea berriro ireki zuten arte. Hernaniko Fagoia Gauzoko bizilagun batek kontatu digu asteburuan bizitakoa. Baina goiz hartan zan, baina zan dena loia eta barbolak eta, bueno, dena, atera zan, atzi hartan, ateratzea betiko tokin, eta mentxe ondo ginen, bildurrez, ze pasako zan, ez ginen, nik aizpai deitu nion goizuetat esan zian ez. Hemen ondo dago. Baina bera nola goizian etortzean, goizeko 6, baina hemen zan Aranoko aldi hortatikan, baldiakin botatze bazuen bezala menditikan. Baina kriston ugaldiak. Eta izan dena menditikan etorri alako. Etorri da manduiko alieketik eta Arano gehien ezeatua. Gipuzkoako aldundiak hondamendi inguru izendatzea baztertu badu ere, Urnietako eta Hernaniko alkatek Ereñotzuko ordezkariarekin batera, euri jasek utzitako kalteen kalkulua egiten jarraitza adostu dute. Baserrietako jabeekin oraindik egiteke baitute. Baserrietan kalteak daude, baita mendietan ere. Mendipista batzuk desagertu egin dira lurjausiaren ondorioz, eta kalteak oroar baloratu ondoren zer urrats eman behar diren erabakiko dute. Ertzaintza oldartu egin zaie herritarrei Erandioko etxegabetze batean. Hainbat lagun elkartu dira etxegabetzea eragozteko Bilboko etxebizitza sindikatuak eta Uribe Kostako GKSek deituta. Goizetik izan da polizia atarian eta azkenean eraikinaren garajetik sartu da. Ara sartu dira protestan zebiltzanak ere ertzaintza oldartu egin zaie orduan. Ordu batak aldera bota dute etxetik bizilaguna. Azparneko gaztetxeko kide baten aurkako epaia ekainaren 22an ezagutuko da. 2021an Lapurdiko herrian etxe baten okupazioaren parte hartzea leporatzen diote gazteari. 8.000 euroko kalte ordainak eskatzen ditu jabearen abokatuak. Gero ez dituzte la jendea. Gure irakurketa da ekintza hori, okupazio ekintza hori kolektiboki eraman dugula
eta azkenean erabaki dutela kide baten gainean dena ezartzea, beraz hori gogorki salatzen dugu, presioa kide bakar baten gainean ezarri dute, eta nahiz eta ekintza kolektiboki eraman dugu. Okupazio horrek alere bazterrak mugiarazi zituen, azpimarratuko nuke alere sustenua initzukan ginuela errian ere, nahiz eta jendea emiz kontra izan, baina guardiana oartu zen ere gure ekintza ematen zilegia zela, eta gure helburua zela sinpleki azparne biziaraztea. Hamarnaka lagun elkartu ziren atzo arratsaldean Ataunen abiadura handiko trenaren aurka izan ere, lakuntzatik Ezkiora joan daitekeen korridorea egiteko zundaketa lanekin hasi dira Aralarren. Natura eta landa lurrak suntsituz, ezin da herria eraiki lelopean AHT-aren aurka elkartu dira Ataungo San Martin plazan. Larritzat, oso larritzat, jotzen dugun informazio batek elkartu gaitu gaur hemen. Espainiako garraio mugikortasun eta hiriagenda ministerioak Nafarroko abiadura handiko trena Euskal Y-arekin lotzeko bi alternatiba ditu mahai gainean. Lehena Iruñatik Gastizera joango litzateke, bigarrenak berriz Iruña eta Ezkioko geltokia lotuko lituzke Aralar zeharkatuz. Landarlan eta Otxotarrak elkarteak Ataunen deitutako elkarretaratzan informazioa gizarteratu eta horren arabera erantzun bateratu antolatu nahi izan dute. Daukeun informazio apurre zabaltzea, eta pixkat gizarte mailan, bai hemen Goierri eskualde mailan, Gipuzkoa mailan, eta nola ez sakana mailan pixkat antolatzeko eta honi aurreiken saiatzeko pixkanaka antolatzea eta indarrak batzea. Iruña eta Ezkio lotuko lituzken alternatibaren azterketa teknikoarekin hasi dira, eta dagoeneko sakanako zein Goierriko udaletxeek Espainiako ministerioaren aldetik zundaketa lanak egiten hasteko ohar eta zehaztapenak jaso dituzte. Trenbidea lakuntza ingurua sartuko litzateke lurrazpian, eta Ataun alderik alde zeharkatuko luke, hegoaldetik ipar-mendebaldera arte. Altzania eta Atxurbideren azpitik pasako litzateke, Idiazabal eta Oleberria artean irten eta Ezkio itsasora iristeko. Oraindik ez da ibilbide honen inguruko txosten teknikori garatu. Testu inguru horretan elkarteek deritzote irizpide teknikori gabeko erabaki politikoak hartzeak ondorio larriak izan ditzakela eta jarrera erabat arduragabetzat jotzen dute. Aralarreko zundaketa lanekin hasi badira ere Iruña Gastiz alternatiba ez dute baztertu. Arkaitz Losarko sakanako trenaren aldeko plataformako kideak esan digu zati horretan ere zundaketa lanak egin nahian dabiltzala. Orduan uste dugu, zurruntasunarekin agian ere jokatzen daudela beste behin ere, eta naiz eta gauza bat esan, agian bi proiektuak benetan garatzen ari direla edo ikerketa teknikoak egiten daudela bi norabide horietan. Aipatutako zundaketa lan horiek egiteko €1.000.000 aurrekontua du ministerioak. Ainize Gaztaka Laudioko EH Bilduko alkategaia elkarrizketatu dugu gaurkoan Hamaika telebistan. Bere esanetan, nahiko gogorra izan da legegintzaldi hau oposizioarentzat zein herritarrentzat. Eta azpimarratu du, epe luzera begira programa egin dutela, epe luzerako proiektuak dituztelako. Politika erdigunean jarri behar duguna da parte hartzea. Hau da, Laudion aurreko legegintzaldian parte hartzea araudia onartu zen, EH Bilduren egindako aportazio gehienak jasota ditu, beraz, guretzako erraminta interesgarri bada, eta hori martxan jarri nahi dugu, baina martxan jarri benetan. Hau da, baliogarria izan dadin nahi dugu. Horrela, berriz ere, herritarrak ahaldundu, gaitu, erabakitzea almena eman, gure konpromisoa behin eta berriz esan dugu, badala, eztabaida foko guzti horietan, kontseilu guzti horietan hartzen diren erabakiak, gure konpromiso politikoa dela, horiek errespetatzea naiz eta izan gureak. Orduan, guk gure programa, foko horietara, foro horietara eramaten ditugu eztabaidatzera. Horrek ez du esan nahi, horiek aterako direnik. Baizik eta guk, beste gainontzekoek bezala hor proposatu eta eztabaidatuko ditugula. Eta Iruñeko udaleko hautagaiak aurkeztu dizkigu Jon Orzaiz kazetariak. Alderdi zein udalerako hautagaien errepasoa egin digu eta alkatetza posturako izan daitezkeen aukera desberdinak plazaratu dizkigu.
Bueno, Iruñeko udalean egoera, baditu antzekotasunak eta ezberdintasunak parlamentuarekin alderatuta. Alde batetik daukagu figura oso potente bat, Asironena, eta seguraski ez duena galduko eta are pixka bat irabaz dezakeena, hori da EH Bilduren asmoa, ez, botoetan gora egitea, eta alba da lehen indarra izatea, horrek nolabait erraztu eginen liokelako alkate izatearena edo besteen babesa lortzea. Beste alde batetik daukagu eskuina ez bakarrik zatituta baizik eta hautagai berri batekin, eta hautagai nahiko ezezagun batekin, Kristina Ibarrola, orain arte parlamentari izan dena, baina benetan ez dena lehen lerroan egon, eta hortaz UPNeri kostatuko zaio, nolabait hori pertsona hori ezagutaraztea eta lehen lerroan jartzea. PP aldiz oso hautagai ezaguna aukeratu du, eta horrek kalte eginen dio segurazki UPNeri. Baina ez dakigu, dont legea misteriotsua da, orduan ez dakigu bananduta kalte eginen dien, badirudi baietz, hori gertatu hori da, hori izan hori da ondorio nagusia, baina beste batzutan ez da alakorik gertatzen, eta ez dakigu benetan eskuineko boto emaileek zer hobetsiko duten. Pertsona ezagun bat, Adanero bezalako hautagai bat, Madrilen ibili dena, Nafarroako parlamentuan ere bai, eskarmentu luzea duena eta medioetan agertu dena ia egunero edo ia astero, edo betiko zerrendari botoa ematea. Orduan, hori airean egonen da. Eta PSNek hautagai berria aurkeztu du ere, Elma Saiz, ez du ahaztu behar, Elma Saizek ere baduela ibilbide bat, eta abertzaleen gandik ez dela oso hurbil egon inoiz, eta ez dirudi prest egonen denik bere botoak Joseba Sironi emateko, adibidez ez, kasua iritsiko balitz, baina seguraski hori ez da Iruñean erabakiko, gauza horiek historikoki gertatu den bezala Madrilen erabakitzen dira, eta ez dakigu horrek nola baldintza dezakeen horrek ere, ez? Pedro Sánchezek izan ditzakeen beharrien arabera, gauza karta batzuk edo besteak sar daitezkelako jokoan, ez? Eta ez dakigu halakoak negoziazio mahai batean egon daitezkeen edo ez, baina badirudi PSN-eren esku egon daitekela alkatetza eskuinaren esku utzi legealdi honetan egin duen bezala, edo gehiengo aurrerakoi bat lehenetsi, naiz eta alkatetza Joseba Siron EH Bilduren esku utzi, ezta? Hori ere inkognita bat izanen da, eta kostako da, seguraski, erantzuna topatzea, ze esan dudan bezala, instituzio batzuk eta besteak solapatzen dira, agian tratu bat egon daiteke hor mai azpian, instituzio batean gertatzen denak eragina izan dezan bestean, eta nik jarriko zaitut honetan eta zuk beste honetan. Orduan, nik uste kostako dela, pazientzia beharko dela, eta seguraski hauteskunde gauan bertan ez, eta biharamunean ere ez dugu jakinen zeintzuk diren alkateak edo zeintzuk diren presidenteak, eta izanen dugula negoziazio luze bat aurretik. Eta gaiz aldatuta hezkuntzako bigarren grebaren ondoren labek, Esteilasek, Comisiones Obrerasek, Elak eta UGTek manifestaziora dituzuten atzo Iruñean hezkuntza sailaren blokeoaren aurka eta datorren ikasturtean proposatutako hobekuntzak ezar daitezen eskatzeko. Hezkuntza arloko ikasturte honetako bigarren grebaren ondoren, labek, Esteilasek, Comisiones Obrerasek, Elak eta UGTek deituta manifestazioa izan zen Iruñean. Berriz ere irakasleak karrikara heldu ziren euren eskubideak aldarrikatu eta lan baldintzak hobetzeko asmoarekin. Manifestazioa hezkuntza departamentutik abiatu eta parlamentu gibelean finitu zen. Hezkuntza publikoaren alde lelopean, sailaren blokeoaren aurka eta datorren ikasturtean proposatutako hobekuntzak ezar daitezen.
Horien artean, ratioen jaitsiera, plantillen egonkortasuna, gainzama murriztea eta erosahalmena berreskuratzea. Hemen gaude berriz sindikatuan, mai sektorialeko gehiengo sindikala, aldarrikatzen, ja espaldidanik ezaguna diren 4 aldarrikapen hoiekin jarraitzeko, badirela ratioen jaitsiera, egonkortasuna, soldaten edo erosahalmenaren berreskurapena eta lan baldintzen lan gainkargaren jeistea, bai. Antza denez, egungo gobernuak ez dauka asmorik momentuz erreakzionatzeko eta ezer negoziatzeko, orduan espero duguna da igandetik aterako den gobernu berri horrek izatea beste aldarte bat eta benetan negoziatzeko gai izatea. Denok espero dugun ikasturte hasiera ahalik eta normalena izateko. Espero dugu irailera arte badugu denbora eta zenbait neurri hartu ahal izatea ja ikasturte hasieratik behintzat ditugun aldarrikapen horien hastapen bat martxan jarri ahal izateko. Eratuko den gobernu berriari dei eginez irakasle nafarrak euren baldintzak hobetzeko borrokan. Bestalde, Iruñako gurutzen parantzan UPNek egin nahi duen aparkalekua zeresana ematen ari da iruindarren eta Zabalduneko bizilagunen artean parkin egiteko plazako zuhaitzak moztu beharko dira. Obrek izango dituzten kalteragina ohartarazi dute auzokide eta baita merkatariek ere. Iruñeko Zabalgunean kokatzen da gurutzen parantza. Zuhaitz izugarri handiz betea dago. Erdian iturri bat eta jolas parke bat. Auzokide, paseatzaile eta gurutzen parantza ikastetxeko jolas eta arnaz zelaia da. UPNek legegintzaldia finitu aintzin plaza errotik suntsituko duen aparkaleku bat egiteko asmoa iragarri du. Ikasle, bizilagun zein merkatariak proiektuaren kontra azaldu dira. Badakigu mugikortasunarekin auzoan arazoak daudela, bereziki ibilgailuak aparkatzearekin. 15 metroko sakoneran 4 solairu industea eskatuko du, 2 etxealdiko luzeran. Horren ondorioz, ondoko eraikineak hondatu egingo dira. Zimendu sakone gabeko etxebizitza zaharrak bai dira. Hori dela eta proiektua prestaz bultzeko arrazoa zein den jakingo nahiko genuke. Inguruan bizi diren persona gehienen iritziren aurka eta baita udal batzarren gehiengoaren aurka ere. Horrez gain, espedientea berehala geldiarazteko eskaten diogu. Zain dezagu gurutze plaza eta bere inguruan. Gurutzen parantzako parkinaren ordez, haunitz dira egin litezkeen alternatibak. Horietako bat, bertatik oso gertu Galizia etorbidean, zahar berritzen ari den Maristasen eraikin zaharrean aparkalekua egitea. Hiriko plazak basamortu bilaka ez daitezen eta udako egun beroetan, iruindarrek fresko egoteko arnasgune berdeak mantendu ditzagun. Eta euskararen erabilera udaletxean ere izan dugu hizpide Iruñeko alkatetzarako hautagaiekin. Entzun ditzagun. Hombre, euskara normaltasunez erabili behar dugu, lehen esan dudan bezala, Iruña 2 hizkuntza dituen hiria delako. Ez dakit nola ibiliko diren indarrak, ez da, udal araudi bat edo ordenantza berri bat ezartzeko, batez ere PSN-en jarrera orain arte kontrakoa izan delako. Ahora, bai, pentsatzen dute paisaia, hizkuntza paisaia aldatzeko eta hobetzeko neurriak bai har daitezkela eta gu hortan saiatuko gara konsensuak bilatzen. Argi dago ez UPNerekin, ez PPrekin, beraiekin oso zaila izango da adostasunetara iristea, baina bai behar bada gainerako indarrekin. Noski baietz, bentsat horretan saiatuko gara, lehen ere aipatu dut. Nik uste dut Iruñako hiritarrok euskara eskuinak pentsatzen duen baino gehiago
Eta alderdi sozialistak pentsatzen duen baino gehiago maite dugula geure hizkuntza, euskara. Eta beraz, berriz aldarrikatuko dut, euskaraz ere bizi nahi dugu. Eta kulturarlora salto, Korterraza, Gasteizko eta Arabako Aire Zabaleko film laburren jaialdia ospatuko da, uztailaren 20-tik 22. Korterrazak 3 proiekzio jardunaldi eta 6 kontzertu eskainiko ditu jaialdiaren 3 egunetan, Artium Museoaren kanpoaldean izango dira. Tina Turner rock abeslaria hil da asteazken honetan bere etxean, Suitzan. 83 urte zituen eta gaixotasun luze baten ondorioz bere ahotsa betirako itzali da. 50 urte baino gehiago eman zituen eszenatokietan. 2013an erretiroa hartu zuen arte 73 urterekin. 50ko hamarkadaren erdialdean hasi zuen bere ibilbide musikala, Aikan Turner bikote arrakastatsuan. Bakarlari gisa ere arrakasta handia lortu zuen 1984ko Private Dancer albumarekin. Duela ia 30 urte jaio zen Irati, Juan Luis Landa marrazkigilearen eskutik. Pertsonaiaren istorioak jarraipena izan zuen lehen albumaren ondotik, irudigilearen eskuei Josean Muñoz gidoilariarekin batu zitzaizkionean. Duela gutxi, pertsonaia bizi berritu eginda Paul Urquijoren izen bereko filmari esker eta pelikulak oinarrian duen komikia berriro argitaratu egin du orain Erein argitaletxeak. Espero dugu pelikulaz gozatu duzuenok komikiarekin ere gozatzea. Asmoa da Landak eta Muñozek lehendabizi eta Urquijok ondoren sortutako Iratiren unibertsoak etenik ez izatea. Komikian orain integrala ikusten badezue, ikusten dalako hor badagoela evoluzio nabarmen bat marrazkiaren aldetik eta Juan Luisen munduaren aldetik ikusita, ez. Ez bakarrik guk sortu genuna bizirik jarraitzen duela, baizik eta badala hazi bat, beste batzuk horren inguruan beren gauzak sortu ditzaten eta ia horrela jarraitzen duen. Bueno, ni txiki-txikitatik beti izan naiz mitologia zalea eta historia zalea eta bar, eta liburu denda batean lehenengo aldiz Iratia aurkitu nuenean, ikusi nuenean, izan zen, aiba hau, ez, nik komiki zalea, komiki frantsesa belgata ere gustatzen zitzaidan, eta batean arkitut rollo horretan euskal mitologiatuko eta historiako komiki bat. Erosi eta behin irakurrita maite minduta, ez? Ikuste, Iratiren komikia eraten duela iturburu horretatik dela euskal mitologia eta historia eta amodio karta bat da, ni beti nire pelikula hitz egiten duanean horla hitz egiten dut, eta niretzako izan zen, ibilgailu hori iturburu horretara jotzeko. Josean Muñoz daukagu pantailaren bestaldean komikiaren inguruan hitz egiteko. Kaixo? Kaixo, itzaldeon. Bueno, Irati filma arrakastatsua izan da oso, nola bizi izan duzue zuek? Sorpresaz eta atseginez, hasieratik. Paulek esan zigunetik bere hurrengo pelikula nahiko lukela berak Iratiren inguruan izatea.
Horrek, hori kontatu zigun, bere aurreko pelikula Errementari ikustea junginan nian, eta guretzako izan zen, izugarrizko poza, sorpresa, eta ez, ze gauza ederra zure komiki bat pelikula bihurtzea, eta nola, eta gaina Paul Urquijoren eskutik. Eta pelikula ikusi berria genunean, eta oso gustoko izan genunean, orduan, oso ondo. Gero ikusi dugu, zer arrakasta izan duen filmak, hori ere oso pozgarri izan da, eta gero dituzigun erein editorialak esan azaizu komikiarena berriz berreskuratuko dugu, berargitaratuko dugu, eta, hirugarren pozaldia, eta hori lagorrenan zait, jendeak ia zer hartzen ematen dion, eta ia irakurle berria garkitzen dituen iratik, eta horrek ere, pozorren zerean, esperuan. Nola hasi zen edo sortu zen iratiren unibertso guzti hori? Irati sortu zuen Juan Luis Landa, marrazkilariak. Berak sortu zuen iratiren idea hori, nahi zuen Nafarroako erresumaren hasierako hastapenak eta kontatu nahi zituen, beti izan du kezka hori, Orreagarekin, Nafarroako erresumaren hasierarekin, eta horri txertatu nahi zion mitologia eta mitologiaren da natura eta horren inguruko, hainbat fantasia. Eta orduan, berak egin zuen lehenengo komikia, oso komiki ona, eta gainera arrakasta handia izan zuena, Frantzian editatu zen, Alemanian, eta gero jarraitzeko aukera eman zioten. Orduan, eskatu zian laguntzak gioia egiteko, bera oso lanpetuta zeolako, oso kargatua, eta orduan espaldiko ezaguna ginen, eta, gelditu ginen, nik ingo nizkiola gioiak, eta gustora egin baitare, eta hortxe nik egin bigarrena, hirugarrena, eta gero laugarren bat ere egin genuen, euskeraz, eta, gero estik elkarrekin garatu dugu iratiren mundu hori. Baina sortu zartu zen, Juan Luis Landaren, buruan. Ez dakit, Josean, prozesu guzti honetan bitxikeriaren bat edo aurkitu duzuen? Prozesu izan da oso luzea. Urte askotako lana izan da, urte askotan zehatu dana, zabaldu dana. Horren irakurtzen duenak seguraski erkituko du, evoluzio handi bat, batez ere Juan Luisen marrazki gintzan, hasieran zeagoa zen, karikaturatik gertuagoa, goen gero eta realistagoa bihurtu da, kolorea ere aldatu da, komplejoagoa da. Ez dira bitxikeriak, baina bada gauza bat nabarmena komikia osoa irakurtzen dezun zera hortan, ez? Bitxikeria bezala, hasierako komikietan zeudela, arabeak, garai hartan Nafarroan biziziran gizarte kristau bat nolabait, gizarte arabiar musulman bat, eta gizarte mitologiarekin oso lotutako bat, pagano bat, eta orduan arabeen zeak esaltzen denean, han idatzita zeuden gauzak, idatzita zeuden ala moduz, marrazki bade moduan egina. Eta orduan hori ziontarako esan genion ereini, hori zintzo portatu behar dugu, eta arabei eraz esaten dian horiek arabiera zegoen dituzela txukun esan da, txukun idatzita, eta ez zio marrazki. Eta arkitu genuen itzultzaile bat, eta lagundu zigun, eta egin genuen intzuten, hori egin ardura izan zen, hori txukun jartzea, arabieraz ere hizkuntza erabilgarri esan da. Bitxikeria bezala behar da hori. Eta filma ikusi zenuenean zer iruditu zitzaizun? Nolakoa izan zen zure lehen inpresioa? Filma ikusi duen 10 egunetan pare bat aldiz, eta biletan izan nun gustoko, sartu initzan pelikulan, gustora ikusi nun eta gustora atera nintzen. Alde hortatik benetan gomendagarria iruditzen zait, eta ikusi ez duenari esango nioke juteko ikustea, eta gero, bestelako historia bat pensatu dezunean, beti daukazu, hauzatik ez du hemendik garatzen, da hauzatik ez du onutze ekartzen, eta hauzatik ez du gehiago lantzen da. Nio edia, bestelako eztabaida batzuk, zu ere sartuta zaudelako sortzaile bezala, ez? Uste pelikula oso ondo daola, hasieratik esan zigun gainera Paulek, logikoan bezala, berak bere mundua garatu nahi zula iratiren inguruan, ez zula gure komikia pelikulara ekarri nahi, zinera ekarri nahi, bezik eta oinarri bezala hartu nahi zula irati, eta gero bere mundua lantzen eta sortzen jun, eta orduan nijo nintzen pelikulara ikustera zein zan Paul Urquijoren mundua, ez gurea. Orduan oso guztua eta oso ondo, eta esaten dut, gomendatzekoa erabateit. Eta uste duzu zuk komiki batetik agian abiatuta zailagoa dela mitologia, ez? Oinarri duen film bat egitea, edo nola ikusten duzu zuk egitura hori?
Ni harritu nindun, lehenengo gauza harritu ninduna, Paulek hori izan zegoenean zen, hainbeste gustatu izan nahi dati, beretzako hain personaje importante izatea, eta horren inguruan zerbait sortu nahia, hori izan harritu eta poztu gintun lehenengo gauza. Gero zertan dezu, komiki batean, askatasun izugarria daukazu, gauzak egiteko izugarrizko gazteluak, izugarrizko gertaerak, magiak, erozen gauza, eta zinean hori oso garestia da, eta oso komplikatua da. Orduan, normalian euskal zineak dauzkan presupuestuekin, ez geha amerikanoak, orduan, konzertietan esaten dezu, ez du erreza erronka. Baina Paulek hortan habilidade izugarria dauka, eta nik uste pelikularen faktura oso ona dela, irudien aldetik eta ikusten dezu benetan, oso ondo kontatua daola mundu fantastiko hori, zaila da berez, komikitik zinemara pasatzea, batez ere hontan, berdurako efektu asko eta mundu erabat asmatu bat, baina oso ondo ina daola uste dut. Josean, mila esker gurekin egoteagatik, oso interesgarria, kontatu diguzun guztia. Mila esker eta hurrengora arte. Lehezuen arte, eskerrik asko. Eta turismoaren afera ere jorratu dute Iruñeko alkategaiek gurean, Alde Zaharreko gentrifikazioa eta Sanferminetako entzierroen masifikazioa besteak beste. Nik uste dut bi neurri hartu behar direla. Alde batetik erabaki administratiboak. Udalak ezin dio talde guzti eta bakoitzari baimena eman bere ekitaldiak Alde Zaharrean edo Gazteluen Parantzan egiteko. Hiria dezentralizatu egin behar du eta horretarako erabaki administratiboak hartu behar dira. Eta horrekin batera, noski, hiritarrengan kontzientzia sortu. Iruña Alde Zaharra baino gehiago da. Herri eta auzoetako eta elkarte taldeek eta elkarte guztiek hori kontutan eduki behar dute. Iruñak baditu 11 leku ekitaldi guzti horiek antolatzeko eta aurrera eramateko. Beraz, nolabait, hiritar kontzientzia sortu. Nik uste dut Alde Zaharrean uztartu behar dugu bizitza, jendearen bizitza eta bertan bizi den jendearen atsedena hartzeko eskubidea, eta gero baitera onartu behar dugu Alde Zaharra zerbait berezia dela, iruindar guztiontzat. Hori bakarrik eraiki daiteke, eztabaida eta harremanetatik. Hitz egin behar da, eragile ezberdinen artean. Argi dago honetan bi eredu daudela, bata da eskuinarena, nun gauzak bere kasa funtzionatzea usten den, da horrek ez du elkarbizitza ahalbidetzen, eta gero dago gure ereduan nun baita ere neurri ausartak hartu genituen, adibidez ostalaritzaren moratoria, bere garaian egin genuena, edo pisu turistikoen moratoria baita ere. Bi eredu horiek oso nabarmenak dira, baina hori nik uste dut dena eraiki behar da elkarrizketa eta eztabaidatik. Konpondu, Sanferminetako, entzierroen gaia denon artean konpondu behar dugu. Horretarako nik uste dut badagoela Sanferminetako maila horretaz esateko asko duena. Eta guk mai horri entzun egingo diogu. Eta nik uste dut beste gai bat ere badagoela. Informazio gehiago eman behar zaie, batez ere kanpotikan datozenei, jakin dezaten entzierroaren arrisku guztiak. Entzierroan korritu egitea, arrisku handiko ekitaldi bada. Eta nik uste dut kanpotikan datozenak ez direla horretaz ohartzen edo jabetzen. Beraz, bi gauza, Sanferminetako mailak hitza eman dezala, eta bi informazio gehiago batez ere arriskuetaz. Ez dakit konpondu daiteken, ez da, Sanferminak beste gauza batzuen artean beti jai herrikoiak izan dira eta ongi funtzionatzen duten gauzak dira batez ere haiek bakarrik bere kasa funtzionatzen dutenak. Orduan horretan nik ez dut adibidez udala debekuak ezartzen ikusten, ez dut ikusten. Behar bada hori bai
bultzatu behar dugu edukazioa, informazioa behar dugu, eman ez kanpotik datozenek ere jakin behar dute zer den zezen bat. Eta ongi ezagutu hori, eta horren arabera, pentsatzen dut, baita ere zerbait egingo dugula. Baina debekuen bitartez hori ez dugu soluzionatuko. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan, Janus Lesterren Maitasuna tabu abestiarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituena. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eu satarian daudela eskuragarri. Ongi izan eta astelehenerat. Zer izan biok batera esnatzean, noiz bihurtu da, maitasuna tabu, eizeak eramaten dituen hitzorietan, noiz bihurtu da, maitasuna tabu, eizeak eramaten dituen hitzorietan, noiz bihurtu da, kafe bat, muxu bat, benetako begirada. Larrosaz, josiak, gure izara eta bularrak. Azkar bizi nahi, izateko neita behar dudan oro. Beldur banaiz, azkar egilloan da dena galtzeko. Noiz bihurtu da, maitasuna tabu, eizeak eramaten dituen hitzorietan, noiz bihurtu da, maitasuna tabu, eizeak eramaten dituen hitzorietan, noiz bihurtu da. Noiz bihurtu da. Denbora airean, goitik bera gorputzean, gu biok bagara ordularian area. Ta bai, nahi nuke hemen pixkat gelditzea. Ta bai,